Bueno, 5 edit irekita daukagunean, egingo duguna izango da editorean egonda programa berri bat egin beharrean, edo bai, egin genezake baita ere programa berri bat, esarez berria, fanukean gaude, kasu honetan fanukerako azaldu behar dugulako, eta hemen komintzio programa jartzen duen honetan, gehitu egiten dugu, parametro hauekin edo aldatuaz, adibidez, hemen aldatze bat eta intzinapena 300, eta x0y0 kota, eta abiadura 1500. Eta programa zenbakia 1000. Ok, esaten dugu, eta hau izango litzake programaren hasiera. Eta ondoren hemen jarriko dugu, erreminta bata honekin, erreminta bata hori gure kasuan izango da radio 6koa, bai, hau sobran egongo litzake, eta bueno, kasu honetan, adibide egingo duguna izango da 50 negatiboa, beste 50 negatiboa, z minimo 50, eta 50 positiboan, eta beste 50 positiboan. Eta z maximoa 0 izango litzake. Ados? Bale, orduan, balore hauekin, informazioa da, anulazioak, erreminta, aldaketa, posizionamendua, G54a, x0y0an, kondizio hauek, eta hemen ondoren egingo du kajera zirkular hori. Ados? Orduan, jungo gara CNC kalkuletara, marrazki berri bat egingo dugu, edo importatu genezake baita ere autokazetikan edo beste entidade batzuetatik, baina bueno, oso erresa da, oso autokazen antzekoa da. Berria, juten gara hemen borobilketa, zentroarekin, eta esaten dugu radio 22 erdikoa, eta kasu honetan, adibide honetan 00an. Baietz, eta egina haukagu. Eta gero hemen, eskubialde honetan, dakagu kam txiki bat. Hau izango litzake planeketa bat egiteko, hau kajerak egiteko, bai karratua, bai borobilak, segun eta hemen karratu bat izan bagendu, hartuaz aukera, nuzaude karratua, hemen txe, bi puntuen artean, goikoa bata eta bia, kajera bat egingo liguke. Eta gero, bueno, kontorno bat egiteko, hemen zulaketak egiteko, roska elizean egiteko, markatu, roskak elizean egiteko hau da, hau, helikoidalki sartzeko, testo bat egin eta ari segitzeko, eta bar da bar. Vale. Tornuan egongo gain egina, azalduko litzai duke hemen tornuko ikurrak. Orduan, gure kasuan hau egin behar dugu. Bai, pocket milling. Komentarioa jartzen dugu jakiteko ez kajera, maiuskuletan jarriko dut, kajera zirkularra, eta parametroa jarriko izkiot. Bai, parametroak, eta hasten naiz. Lehenengo, fresaren, bai, ebaketa fresaren diametroa, esan du radio 6, hortaz diametroa 12 izango da. Hemengo parametro hau, plano de partida, hasierako planoa, Z10 jartzen diogu. Erreferentzi planoa, Z2. Non hasten den, nun bukatzen den. Gure kasuan, Z0an hasiko da, eta sakonduko dugu 15 mm. Parametroak hemen azaltzen diren berdina jartze baldin dituze, zuen 5 editan berdin-berdineko du. Kompensazioa ordenagailuak eman zala, gure kasuan hemen zentro erraminta izango da, erramintaen zentroara egingo digu, desbaste badelako. Hau izango litzake G52 eta hau izango litzake G51, horrek esaio, trepado konkordantzia, gure kasuan klimp, ezkerretik jungo gara. Urrengo parametroa, zenbatenekoa izango den fresaren pasoa, horrek esan du, buelta bat ematen dunean, bai, beste 4 mm jungo da jaten fresa 12 hori. Normalean radioa juten da 6, bueno, kasu honetan gu jarri dugu 4 gutxixo emateko. Eta gero, bukarako pasada bat emango dio, eta hortarako utziko ditu 0,3 mm. Bai. Erretiratzea pasada bukatzen denean altura bakoitzean, ez sakonera guztia bukatzen duenean, atera dela gora. Hemen gau ez izerdan ere, hau kalidadea gure marrazkiarena, eta urrengo pestainara joatzen gara. Pestaina honetan, esango diogu, 15 mm egiteko garaian, zenbateneko inkrementoa. Gure kasuan, leheno esan dugun Q hori, ez? Zenbateneko inkrementoka. 15 mm baldi mazkau, ingo ditu bost, urna beste bost, eta urna beste bost.
Eta hemen ezarrez, 0 eta 0. Ez dugu errepikatu behar bukaerako pasaderikan. Eta hemen poketa. Enez goatzen zertzen hau, baina bueno, segitzen dugu. Sarrera nola egin behar dugun zetan. Plonje esan nahi du goitikan bera zuzenean. Egin genezake rampan, bai, zigzag bezala, jetxi, baina nola aurretikan zuloa dako haun egina, zuloa egin dugun leku berean, x0, y0an jetxiko zaigu. Edo egin genezake baitare helizean forman bera jeistea. Vale, zuloa ez bagen dukake, helizekin jetxiko gineake beraka, bai, eta gero kajero hori zabaltzen hasiko litzake. Eta gero hemen dakoagu sarrera eta irtea tangentzialak. Vale, orduan, hemen arku batekin egiten dugu, radioa beti errementaren erradio, baina ondiagoa, hemen kasu honetan 8koa jarri diot, eta ze angelutan, 60. Hemen, leheno indugun adibidean antzera egiteko, posible gendu jartzea 10ko sarrera, eta 80 gradura. Eta baita ere egiten digu, Eta irtera berdin, jartzen dugu arkuarekin, radioa 8koa, eta angelua sarrera tangentziala horrena, bai, 60 gradutua. Aceptar esaten diogu, eta hemen gainen jartzen garenean, bi aukera dauzkagu. Honeaka, gure kasuan nahi dugu G51, klikatzen diogu, klik, hola, grisa jartzen zaigun momentu beretikan, bai, visualizatzeko hemen dakau, ikusteko, trajektoria, eta hau da gurea. Bale, orduan, ampliatze baldin badugu, hemen erradio txiki bat egiten du, orduan, sartzen da zuloan, eta hasten da, espiralean irekitzen, ez da kajera arrun bat. Zet, espiralean irekitzen juten da lauko paso horrekin. Bai, eta hemen sarrera tangentziala azkeneko pasaena, hemen dikan dijoa, sarrera tangentziala egiten du, eta gero, tak, buelta eman ondoren, bai, hemengo azkeneko pasa ematen du, eta irten egiten da kanpora, eta anulatu. Bale, bueno, anulazio kasu honetan ez dauka. Hau esatengo exportar editor edo clipboard da portapapelesen jasotzea. Honea esate baldin badiogu, egiten dugu beste artxibo batean, sortzen dugu trajektoria guzti hori. Jungo baginake honea esaten mod export clipboard, tak, ematen dio honi, juten naiz hasierako programara, eta hemen ingo du Ctrl V edo edición pegar, non zaude, bai, hementxe, pegar. Eta pegatu egiten du, bi aukera dauzkagu. Hemen, bukaera egiteko zer egingo duke final de programa, añadir, eta fanukeana da. Vale, orduan, hemen ja, egiten diguna da, absolutetan jarri, posizionamentoa eta erreminta itzuli. Eta hau izango litze, renumeratu genezake, función SNC, renumerar, automatikoki renumeratu egiten digu. Vale, eta hau da gure programa. Komentaria parentesi artean juten dira fanukean, fagorrean puntu eta komakin, eta simulatu beste gezaiko elitzen. Blackpot, ventana simulación, solida dimensioa jarriko izkio, leheno esan dituguna, minus 50, minus 50, z minus 50, hemen 50, positiboak, beste 50 positiboak, eta positiboa zetan 0. Ok, erremintaren diametroa aurreneko aukeratzen dugu, bai? Eta diametroa 12koa. Ok, eta aterako zaigu simulazioa. Hau ez da fagorrean bezala ikusten dugula, bueno, balore magaizki jarri, ez da zentroa jarri, bueno, bainzet. Ez da ikusten jaten nahi danean borratzen dijoala totxoa, bale? Orduan, hemen esateko martxa, erreminta etortzen da, beste sakonera, eta hau makinara eman eta funtzionatu egiten du. Listo, desbaste bat egiteko. Eta hile du 5 editau, hori egiteko. Hau, artxibo hartu, makinara eman, eta ejekutatu besterikan ez daukagu.